Bigarren, behar bada, estropada eremuan, haizearekin izandako aldaketa txorrek ekarriko digu gaur zailkapenean ustekabekoren bat, Jose Luis Arkitzia. Bai, bigarren txanda hori izan da baldintza honenetan jokatu dena, ez? Hemen irteran hirugarren txandako hauek ere utzune batean eman dute oso baldintza honetan, baina horre ziaboga eman ondorengo hori ikusi da, ez? Hegoaldetik haize aldatu dela, leheno mendebaldetik balin bat zegoen lehenengo txandan esan daiteke bigarrena bare egon dela eta hirugarren honetan altxa egin du, ez? Haizea ekarri egin du eta aldatuta pixka bat, ez? Baina, hala eta guztiz ere momentuz hortxe da, San Pedro behin-behineko zelkapenean nagusi, baina San Pedro eta Pedreñaren arteko tartea txikia da eta Erne bigarren txandako garaileak eginiko denborarekin, bukaeran 19 eta 24 izan da. Eta hori bai, gaur San Pedro egundoko erakustaldia ematen ari da. Hirugarren luzean sartu gara eta tartea gutxitu ez zabaldu. Gaur Castrori 9 segundo eta hori bada zerbait. Bai, orain arte Castrok egin ditune erakustaldiak eginda olako talde batei hirugarren luze horretan 8-9 segundo sartzea San Pedro lan ikaragarria erakusten ari da, ez? Hondarribia Urdaibai hor leian, ez? Hondarribia bigarrenetik eta Urdaibai lehenengo kaletikan denbora berdinean eta horre leia dago, ez? Dudarik gabe ikuskizuna bigarren txanda horretan Orillo Zarautz eta Zarautz eta Orillok eman diguten ikustaldi hori bezala, hemen hirugarren txanda honetan Hondarribia Urdaibaik eskaintzen ari dira, ez? 3-11 errenta bikaina San Pedro. Gaur hautagaitza hortxe dute Fantikosta saria irabazteko. Ongi ari dira. Dottore. Hori bai, gogoratu, atzo 27 segundo sartu zizkiola Castrok San Pedrori. Eta bi egunetako denbora kontutan hartuko direla Moañako herriaren bandera banatzerakoan. Horek ikaragarria bestetik Urdaibai eta Hondarribiren artean. Eta harrituta nago honekin, zezulua, denboraldiko tarterik handiena bai San Pedro, 9 segundo Castrori, baina gero Urdaibai eta Hondarribi hortxe parean ikusi beharko da nola amaitzen duen Urdaibai. Orain artean arazoa laugarren luze horretan izan bai dute, eta alderantziz Hondarribik oso estropada bukaera onak izan ditu denboraldi hasiera honetan. Bai, atzokoan Hondarribiak erakutsi zuen hor bigarren egitea lortu zuen Castrorekiko 2 segundo besterik galduta. Azken luzean onena izan zen berriz Hondarribia, Portugaleten ere bai, eta bukaera oso onak egiten ari dira Orbañan ozen mutilak. Bai, bukaera ona eta nik uste denboraldiare oso ona, ez? Orain arte denboritxarrena Ogroben egin zuten estropada izan zen 5. Eta gainekoak 3. eta atzo 2. Nik uste batez besteko oso ona Hondarribi taldea erakusten ari dela eta gaurko estropada honetan bukaerako aurrera egitea lortzen duen, Urdaibairekiko borroka hor daukate, Castro urrutixiago eta denen gandik urrutiago hendik San Pedro izugarrizko erakustaldi eginez gaurko honetan. Eta konparaketa egin aurreko txandarekin, oraintxe adirazi didate datoa, San Pedro Pedreñari une honetan 4 segundo. Asko ez, baina bandera eramateko moduko tartea bai. Bai, eta Erne, oraindik maniobra egin behar da eta gero azken luzea ere bai. Bai, nik uste dut horre dato honena hori da San Pedroko arraunlariak ikusten ari direna, beste 3 taldeak atzean ikusten dituzte eta erreferentzio honena dudarik gabe hori da, barne lineatik ere denborak eta emango diozkete zehatz-mehatz, baino begiakin ikusten denare oso esanguratsu izaten da, ez? Hirugarren ziaboga garaian Pedreñak 14 minutu eta 18ko denbora markatu du eta aurretik da San Pedro. Bai, aurretik da. Oraintxe hartuko dugu 14 eta 33, ia 34, 4 segundo. Hortxe da. Oso ongi, San Pedro, bigarren ahantxe dira Castrokoak 9 segundoko atzerapenarekin. Hondarribi eta Urdaibai, hortxe Bermeotarrak 16 eta Hondarribi 17. Bermeotarrek 3. postua dute une honetan, eta maniobra ostean San Pedro Castori 9,
eta bandera goze ikaragarria dute San Pedro tarrek, eta aukera ona gaurko honetan baldaren mutilentzat. Eta erakutsi nahiko dute, hor Portugaleteko estropada hori etzela kasualidadia izan, eta pixka bat errepikatzeko gai direla, eta nik uste dute gaurko honetan oso ondo biderakatuta daukatela, ez? Esan irteratik gogotzu atera dira, indartzu atera dira, eta talde hauen artean luze erdian 2 segundo ateratzea gogua horre erakusten duten ondon, ez? Eta ez da lehenengo luzean denak eman dituztela, baizik eta beste luzeetarako ere indarra jaso egin dituztela, eta poliki-poliki Castrori gehitzen, ez? Momentu honetan 10 segundu, eta nik uste dut oso denbora hona egiten ari direla San Pedrokoak, ez? Hemen dugu behin-behineko sailkapena maniobra guztiak kontutan hartuta, eta datu adierazgarri batzuk bai, 6. tokian izango genuke Urdaibai, 7. Hondarribi, eta hori goiko postui begira ez da ona. Sailkapenean gaur gauzak horrela, Castroren atzetik San Pedrok errekuperatu egingo luke 2. postua. Hondarribiak gaindituko luke hain zuzen sailkapen orokorrean. Baina hori gero aztertuko dugu, orain San Pedroren erakustaldiarekin jarraitu behar dugu, eta bandera bila doaz San Pedro tarrak, bi kainari dira eta gaurko honetan estropada handia egiten ari dira. Bai noski. Eta honek erakusten du pixka bat hori, talde indartzu izan dare Castron adibidez, atzetik ikusten baduzu zure burua ezinezkoa dela aurrera asko egitea, San Pedro baino gehiago dela erakutsi du orain artekoan Castroko taldeak, baino aurrea besteak hartzen dutenean ere eusteko gai direla erakusten, eta pixka bat hori egiten ari da San Pedro, ez? Horre genuen lehenengo ziabogo horretan San Pedro Castrori 5 segundo atera dizka, eta 3. honetan 10, azken luzearako arazorik ez du izango, eta pixka bat horre erakutsi nahi hori, ez? Eta konparaketa eginda, une honetan San Pedrok Pedreñari 6 segundo, eta bandera eskutan dute San Pedro tarrek. Eta Pedreña eta Castroren artean 2. posturako lehian, izan daiteke Pedreña Castrori aurre hartzea, baina batuketa eginda 2 egunetako denbora kontutan hartuta, argi dago Castro gaur bandera bat bilduko duela, hain zuzen Moañako herriak ematen duena. Fandikosta saria gaur 2. jardunaldian jokoan dagoena, irabazle garbi nahiko finkatuarekin dugu une honetan, hain zuzen San Pedro tarren Libia da aurretik, 10-11 segundo Castrori. Urdaibai ere ongi orain eusten, Hondarribiren aurretik 3. tokian dira Bermeokoak, eta Hondarribi pixka bat sufritzen orain azken luzean. Baina uste Bermeoko taldeak hori daukala, ez? Astebukaerako erronketako bat hori da, ez? Astean zehar izan dituzten istiloekin, prestatzaile aldaketa horrekin, eta pixka bat non dauden beren leku hori harrapatu nahi horretan, ez? Eta gaurko honetan horre 3. leku horretan txandontan nola geratzea erabaki gorra, asteko horrak datozte, denboraldia oraindik luzea da, eta pixka bat orain arteko bidea hori zuzentzeko asmo horretan, ez? 19:24 denbora markatu du Pedreñak, azken txampan bandera bila hemen dator San Pedro. Indarrean, 2. Castro, 3. Urdaibai, 4. Hondarribi, ez dutuzte postu aldaketarik izango denik hor Hondarribi eta Bermeoren artean. San Pedro demoraldiko 2. banderaren bila, azken txampa. Bainoski, 19:24 Pedreñak, eta aixa hobetuko dute hori San Pedro tarre. Garaipena, bandera San Pedrorentzat, 19 minutu 17 segundo San Pedrorentzat. Posi dira jadani badakite bandera dela, jengiu nabarmena egin dute. 2. Castro, 3. Urdaibai dator, eta hementxe dator baita ere orain Hondarribi, eta zailkapenean Erne Pedreña 2. tokian kokatu da, eta San